Nik enekien zertzen grumina. Zuek badakizue? Grumina da, heldu batek internet bitartez, adingabekoei egiten dien sexu jazarpena. Begira, hauek dira grumina egiten duenak ematen dituen pausoak. Bat, konfiantza lotura. Adin txikikoarekin harremanetan hasten da. Oso goxo eta jator. Besteak pentsatzeko ez dela hain heldua. Bere arazoa kontatzeko esaten dio, entzuten diola, laguna duela. Bi, biktima isolatzea. Pixkanaka lortzen du biktima etxekoengandik eta lagunengandik isolatzea. Euren arteko sekretua dela, harreman sekretu bat. Hiru, arriskua neurtzea. Behin eta berriro galdetuko dio ea norbaitek kontatu dion eta ea beste norbaitek erabiltzen duen bere ordenagailua. Lau, elkarrizketak sexuari buruz. Erasotzaileak pixkanaka hiztegi sexuala sartzen du. Gauzak azaltzen dizkio adingabekoa ohitzen joateko. Bost, azken fasea. Hau da onlineko gruminaren helburu nagusia. Erasotzaileak xantaia eta manipulazioa erabiltzen ditu biktimari material sexuala eskatzeko. Baina argi gera dadila, sexu jazarpena, umeen pornografia dukitzea eta haiek engainatzea delitua da eta zigortuta dago.